Epa, arratsaldeon ongietorri guztioi Espaloian Koskaren bigarren denboraldiko 11. saiora eta gaurkoan Euskal Herriko musikaren inguruan, artearen ikuspegiaz eta sozialismoaz pixka bat ere hitz egingo du, imaginatzen dut, eta horretaz gain eztabaida pixkatxo bat sortzen bada, ario be. Eta guzti honetaz hitz egiteko aurkako bikide ditugu hemen Irrintzidorreko tontorrean, ongietorri Ekaitz eta Martin. Eskerrik asko, arratsaldeon. Eskerrik asko. Esan bara gaur, 3 Martin daudela Euskal Herria Irratian, gehiengo, totala, beraz ospatuko du, hori da lehen biziko gauza. Eta saioarekin jarraituz, galdetuko dizuet zer den aurka, ezagutzen ez duenarentzat. Vale, aurka da, esango dugu, kolektibo eragile bat dala. Pixkat, pues, mugimendu sozialista inguruan gauden eta ibili geran musikazale, musikero, musikariok sortutako kolektibo bat, eta hori, pues, pixkat, ja bagabiltz esango dugu aurreko kurtsuan erdialdian edo... Bai, laizter urte bete edo, orain urte bete... sortu zala edo publikoin zala, eta pixkat, pues, hori, musika eszena, politizatze aldera lana inez, elkarlanak, kolektibo desberdinekin, eta pixkat, pues, arlo horretan jarduteko intentzioakin sortutako kolektibo bat, esan gonuke. Bai. Eta zein da zuen jarduna, edo zein izan da orain arte egin duzuena urtenetan? Nik uste dut bere izten dela alde batetik. Musika arloan, guk bere ikusten dugu estena osatzen dutela ez bakarrik diskek, kontzertuek eta barrek, dagoela ere zati handi bat dela alde batetik ekimenak, eta bestetik sortzea baliabideak, gure helburu hori betetzeko Ekaitzek esan bezala, dela politizazioa, saiatu gara bai sare sozialetan, gero kide batzuk irratsaio bat eramatea aurrera, sirenak dirakoa, eta asmoa daukagu beste baliabide batzuk sortzen joateko, gure interesekoak diren edo guretzat garrantzitsuak diren gaiak lantzeko. Orduan ibili gara hasiera batean aurkezpen ekimen batzuk egiten, gerora kolektibo lokalagoekin edo eraman ditugu aurrera beste kontzertu egun moduko batzuk, egitarau batzuk, ibili gara parte hartzen solasaldi eta eztabaida ezberdinetan, eta ez dakit, sare sozialetan BBKaren inguruko gauzak, orain sionismoa eta musikaren inguruko gauzetaz aritu gara, atera genuen ere trantsizioaren 50 urte aurrena den honetan, horrelako hausnarketa bat eta denbora lerro bat garaiko kantagintzari buruz, eta horrari gara. Bereziki oraingo ez daukaguna da asmoa. Bale, intentzia eta grina da garrantzitsuena. Eta zer ezberdintzen du aurka mugimendu sozialistan edo Euskal Herriko mugimendu sozialistan existitzen den ekidataz edo baitere Euskal Herrian existitzen diren kolektibo underground lokal hoietaz, zein da ezberdintasuna? Nahi bauzu sartzen ez ni ekidako horretan. Ekida ezagutzen ez duenarentzako da mugimendu sozialistarekin esango dugu lotuta dagoen horrelako plataforma bat bilatzen duena artearen esparruan eragitea. Ematea artearen eredu berritu bat, guk deituko duguna arte sozialista edo beste eredu hori, eta gainera teorikoki nahi duena artearen auziaren inguruko irakaspenak atera aurreko esperientzia sozialistetatik, eta nolabait tesi horiek aurkotu. Eta orduan da zerbait nahiko esango serioa eta ez serioen arteko ezberdintasun bat dagoenik, baina da zerbait esango dugu ideologikoki itxia, zentzu honean ere bai, ez? Formalagoa eta programatikoagoa, ez dakit nola esan. Vale. Eta gero, bertan eta inguruan ibili garen batzuk konturatu gara, uste dugu badagoela beste eragite esparru bat, gehiago dagoena, oinarritu elkarlanean eta beste maila batera jaitsi eta jaitsi esan edut lokatzera, tipo ekitearen pauso horretara. Eta orduan aurkan parte hartzea guk ere sustatu nahiko genuke, pues, gure terminoetan kokatzen duenak. Industria kulturalaren kritika eta alduela elkarlanean sartu, pentsatu gabe hori dela, ez dakit zerekin bat egitea edo hori da. Zagitea purbat komplejo egitu bai, eta mazkena da ere aurka musika esparrura mugatzen dela. Hori ditzen ez da bida, erantzun errezena. Eta zein da beste kolektibo lokalekiko ezberdintasunak edo agian parametro antzekoetan mugitzen dira, baina zuena esparru nazionalean garatzeko asmoa duzue edo ikuste duzue beste ikuspuntu ezberdin bat duzuela beste kolektibo hoiekiko?
Nik esango nuke lehenengo ezberdintasuna dela hori. Gure, aurkan eta inguruan dagoen jende asko ja dago talde lokaletan edo parte hartzen du bere herriko gaztetxean antolatzen diren gaztetxeen asuntoetan edo guk bai bilatzen duguna da eragin nahi dugunez Euskal Herri osoan ez genuke egon nahi guztiz lotuta toki konkretu bati. Aurretik sortu baino lehen saretuta gaunden musikariak egitzek esan bezala gaunden ez Euskal Herri osoan zehar hori izan daiteke ezberdintasunetako bat. Bai, hori ez gaudela ere espazio konkretu bati ere lotuta, eta bai. Eta gero beste ezberdintasun bat izan daiteke nik uste, ez dugula bilatzen, nahiko genukela eman salto bat, gauzak antolatzen dituen kolektiboa izatetik aratago apur bat eragile forma, eta nolabait aberasmatzen dugun, musika esparruarekin lotutako derrepente kale presentzia bat, edo eztabaida eta hausnarketa horretan eragiteko asmoa daukagu bereziki, badakigu, eta de hecho hortik ateratzen dugu gehiagazpena hori egin daitekela. Gaur egun dauden kolektibo asko, daukatela haien analizia aurkezteko moduak eta ateratzen dituzte bitartekoak eta egiten dituzte irakurketak, eta guk hortik ikasten dugu hor bai dagoela musika politizatu eredu berri bat Euskal Herrian jundena sortzen, eta hori nahiko genuke guk indartu. Eta praktika igual kontzertu eta zaratago eramatnez, kaleko presentzian, zuzir igual ideologikoagoa. Hori da. Gunaiko genuken eginda, baliabideak eskaini, musika munduan jamaten ari diren politizazio indarroiek apur bat osatzen joateko. Eta noski, kontzertuak antolatzea ere gustatzen zaigu eta uste dugu hor hartzen duela zentzua gauzak. Eta kontzertuak ere badirela erraminta bat guk edatu nahi dugun ideia horretara jendea gerturatzeko. Izan antolatzearen bitartez, kontzertuak jotzearen bitartez edo ikustera joatearekin. Bai, eta gero ere montatu ditugun kontzertu ere beti eman diegu ere beste izaera bat, kontzertua zaratago ere, Durangoko gaztetxean montatu genunean, bai ere aurkeztu genuen lehen aipatu ezun trantsizioan denbora lerroa, pixkat konstituzio eguna izan da ere, solako loturak eta, hori da. Kontzertu bakoitzari ere zentzu hori ematia, bai, hori oso hasi berria garela eta beste gauza askotan dagoen jendeak osatzen duela, orduan joango gara gutxinaka ikusten nora goazen. Bai, ongi dago kontzertuetaz eta aisi eredu horretaz ateratzeak, kultura ez delako bakarrik hori eta adibidez formakuntzak egitea, nola egin zure pedalak edo nola egin fanzine bat edo olakoak ere guretik, Iruñatik ere behar hori ikusten dugu eta nik uste dut horri aurre egin bartzaiola. Gero baitere lanketa ideologiko bat eginez eta dena delakoa, baina gurea oraingoz igual praktikara mugatzen da hainbeste irakurketa politiko egitera baino. Baina dena den nik uste dut guk neko argi dugun zerbait dela, estena bizirik mantentzen duten fokoak direla orokorrean toki zehatz bati lotuta daudenak, lortzen dutenak demagun hilabetero ekuitzea referentzia asko data bat, eta horiek direla gai direnak juteko elikatzen bestelako estena bat. Bai, nik uste dut tokiarekiko atxikipen hori interesgarria dela ere garatzeko espazio eta kultura underground bat eta eskema handietatik aratago doan giro bat. Bai. Eta politizazio terminetan ere, auzo edo herri bateko gaztek argi edukitzea normala dela gaztetxera joatea eta hientzako izate zerbait dira kargarria. Dinamika ohikoak eta trasbase generazional hori da klabea. Gero politizazio bat eman dadin eta hientzat normal izan dadin kontzertuetan pankartak egotea, ez dakit zer. Hor lokalean dago... Bai. Azkenian gero ere guk nahi dugun lanketa ideologiko hori ere, holako espazioetan hartzen dala. Eta hor eragitia dala. Eta elkarlana tokian tokiko eragileekin ere, imaginatzen dut. Euskal Herriko testu inguruan ja sartuz, irakurri nion duela gutxi Nando Cruzi, makrofestivalen inguruko analisiak egin izan dituen figura oso interesgarri bati. Estatu mailan badagola prozesu bat, adibidez Bartzelonan oraintxe bertan itxi izan dute Deskomunal izeneko areto bat, underground estena horren besleku izan dena urtetan zehar, eta hau itxi dutela eta dinamika, musikaren dinamika eta guzti hori gero eta mugatuago gelditzen dela erlazio merkantil hoietan mugitzen den programazio edo eragiletara. Ez dakiz termino erabiltzen zuen, sare klientelar, interesgarria da. Eta
hori kontuan hartuta ez dakit Euskal Herriko egoera nola ikusten duzuen, uste duzue dinamika horretatik haratago dagoela, urrunago, aipatzen dut deskomunalaren adibidez, delako esanguratsua, zerbait undergrounda delako, zeozer lanketa egiten duena guk defendatzen ditugun idea edo praktika hoien alde. Orduan ez dakiz zentzu horretan nola ikusten dituzuen Euskal Herriko espazioak, aukera dagoen modu undergroundean edo harreman merkaltiro horietatik haratago kulturara egiteko. Bai, nik uste Euskal Herrian dakagula fenomeno bat, danok zeutzeduna gaztetxea diala, eta horiek ere baimentzen dutela ere pixkat estena hau. De hecho, estena antikomertziala edo pixkat industria kultural kapitalista hortatik haratago egondan estena potente bat egon bada Euskal Herrian beti ere izan dela gaztetxe hauen existentziagatik, eta gaur egun ere, pues jarraitzen dula horrek. De hecho, nik askotan igual estatuko beste jende batekin hitz egiten, bizkat musika inguruan da bilena, underground musika estenetan eta bar, beti da, pues, bai da beti apreziatzen duten zerbait, gero egia, pues, Euskal Herria oso idealizatuta dakatela jende asko, baina bai, zentzu hortan ere arrazoia dakate, esaten, pues hori, pues, sorte hori dakagula, pues, espazio hauek eukitzen, baimentzen digutena, pues, logika hartatik kanpo, kontzertuak antolatzea, beti ere beste ikuspegi batekin. Bai, nik uste dut direla espazio horiek, horiek gorpuztu dutela borondate politiko bat horri aurre egiteko dela hemen klabea. Nik uste dut eman direla pauso batzuk atzera politikoki edo lausotu direla hor zegoen hainbat posizio eta horrek eragin du ordura arte garaturiko hainbat incluso enpresa zeudena subordinatuta politikoki, pues helburu politikoak behin baztertuta, basartzen direla guztiz horrelako helburu merkantilak eta musikaren negozioa osatzera. Eta horrek, nik uste dut, nire ustez gutxienez, ezinbestean sortzen du tendentzia, kapitalismoan orokorra dena, monopoliorako, txikia subordinatzeko, eta incluso txikia forzatzera, termino merkantiletan funtzionatzen duten taldea bakarrik ekartzera, eta hori badakigu sorgin gurpil bat dela, porque hor sartzen ez bazara betirako zaude kanpoan, eta abar. Nik uste dut, hemen lortu dela mantentzea, eta indartu beharko genukena dela, borondate hori, eragiten duena espazio txikiek ere apuestu bat egin dezaten, porque aurreko adibidez irakurtzen nion Franco Carter rapero hori Twitteren, zegoen raiatuta ez da gizerekin, eta jarri zuen, todo el mundo, jende guztiak hitz egiten du saletaz, izango baziren bezala festivalen aurkako azken bastioia, eta benetan dira, kasu batzuetan, hau da, ez badute borondate politikorik, dira, festival izatera heldu ez diren, oraindik izatera heldu ez diren beste festival txikiago batzuk, no? Legeak agintzen duena, baldin bada irabaziarena, badakigu horrek garapenan nora eramango duen. Orduan nik uste dut frenatu dena hemen historikoki dela, irabaziak agindu beharrean, agindu duela borondate politiko batek. Eta borondate hori izan da konpartitua, saletan, tabernak, eta ezinbestean gaztetxeak, bestelako ekimen batzuk, taldeak, hori da gakoa niretzako. Bai, nik usten duena arriskua da, gaztetxeek sartzen ustea olako agente ikusi direlako programazio, nola esan, disketxe handi batzuetako programazioan gaztetxeetan kontzertuak eta bar, eta gaztetxetatik ezpada irmo mantentzen postura ideologiko edo artarekiko ikuspuntu hori, bai. Gutxinaka bihurtuko dira ez areto bat, baino bai zure talde txikitxo hori enkajatzeko modu bat edo sare bat, badakizulako hor beti tokia izango dutela, dirua ez delako edo etekina ez delako helburu nagusia, beraz, helburu nagusia ez bada, ez dago arriskurik. Ez dut alokatu behar ez dakize areto, ja ez direlako, ja aretoetan ez daudelako programadorerik ere apenas. Ja da alokatzea aretoa eta zu nahi duzun artista bertara eramatea. Orduan, claro, hauek ikusten dute, badago espazio bat zeinetan ez dugun alokatu behar, ez dugun ez dira arriskatu behar, eta hor bidali dezakegu gure artista, que se desfogue, un poco. Eta arriskutsua da movida hori, eta tentu zibi behar gara horrekin ikuste dut. Ez da orain gura aurrean dagoen etxai bat igual, baina bai iritsi daiteken dinamika moduko bat igual.
Osea, nik uste hor, bai garbia dala beraien apostua eta enpresa hauen apostua garbia dala zentzu hortan, eta bai eman dia kasuak nik uste ere, pues, saiatu izan diala gaztetxetara juten, beraien proposamenekin eta hola, sin más, beraiek dana nahi dute bere ganatu, dana nahi dute ere hartu beraien interesetara, eta nik uste puzuk esan desun bezala ere. Osea, bai espazio horietan gabiltza nok, eta espazioa, sin más, hor eragiten deguno, pues bai auki behar degula posizio irmo bat horrekin, eta posizio kritikoa du gabe. Eta hori, pues, dana dala ere pues hori, lan ideologiko hori itia, lan ideologiko hori zabaltzea, eta pues kontziente izatea panoramataz, zer dabilen gertatzen, eta noraino nahi duten sartu enpresa hauek. Ja, dena nire hor kostatzen zait irudikatzea ze forma hartu behar duen kasuan kasu, derbente zerrenda beltz bat egiten baduzu, eta ez dakit nungo disketxaren barruan dagoenarekin. Bai, ez dela dena A edo B, beltza dutxuria. Ni gehiago nebilen enpresa konkretuak. Guztiz. Nire ustez da gako aurkitzea nor dago noretaz aprobetsatzen, zentzuen batean, ez? Enpresa batek nahi du sortu, gaztetxe jira sentsazio moduko bat, badakielako hori izango dela, orain behar duen neurria trampolin bezala erabiltzeko. Hori ez genuke gutxi behar gertatzen. Baina derrepente horri profesionalizazioaren bitartez, hori eztabaidagarria dela, horra maitu dutenek, derrepente, gero, gai badira, pues hori, autu politiko baten bitartez, kontzertu egiteko hor, eta horrek bai egiten dio karpena gaztetxeari, hori ez da zertan negatibo izan. Kontua da, ez da egit, oso, ez da komplejoa da. Oraindik ez da momentu... Osea, oraindik ez da iritsi momentu kritiko hori, baina bai... Eta hau ez da ere, inolaz ere, taldei kritika egiteko modu bat, aigara... Beste figura batzuetaz hitz egiten. Bai, ni hortara ni joan, de hecho, bai. Bai, tal cual. Martin Cervantes ioko du volumena, eta pasako gara beste gai interesgarriago batekin. Ian jekin nain zuerde honian, tanke bat topatu dut neure kafesnian. Ez dakit zer daukagun bake ala gerra, baina nik badazpadan egin dut buzkerra. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Zerbait egitekotan zuzen eta arte, zori bat argitu dut urpistola batez. Horik aldurik nago, beldurrez bete eta muniziorik gabe gelditu naiz eta. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure gustukua, hortxe duzu fandangua geure gustukua. Elkarrizketa prestatzeko, zuk lehen aipatu duzun Zirenak dira irratsaioa entzun izan dut, eta oso interesgarria mendi komendatzen dugu saio hori, oso gai interesgarriak jorratzen dituztelako, eta oso tono arinean, beraz, oso polita, oso txukuna. Eta aipatzen zuen, orain ez zait bere izena aterako, Katxalin eta Gari, hori da, oso tipo fina ere, aipatzen zuen, nola Euskal Herriko sektore batzuetatik jasotzen ari garen beti kontran gauden nongan esaera hori hain zuzen ere, beti kontran zaudete, txikikeria, osea txikiak izan nahi duzue, baztertuta egon nahi zarete, beti borroka nahi duzue euskaldunen artean, eta nola ez den hori horrela, baizik eta beste modu batean pentsatzen dugu, hain sinpleki, eta hori lurreratuz gai zehaz batzuetan, plataformen inguruko asuntoan, ez gara Palestinako auzian sartuko baizik eta plataformen gaian orokorrean, aipatzen zuten, eta zurekin ere hitz egin nuen labur-labur ostiralean, nola ez zaudeten edo ez dakit hori
hitz egin duzuen organikoki edo ez, baina nola batzuk ez zaudeten edo hitz egin dudan horiek ez zaudeten zuzenean kontra, plataformen kontra, esan nahi dut. Orokorrean, plataforman, streaming plataformak ez direla zerbait txarra bere horretan. Kontua da nortzuk diren hoien jabe eta zer egiten duten horrekin, baina ulertzen zuten streaming plataformak musika demokratizatzeko modu bat eta ez zerbaitain kaltegarria musikariontzat. Ez dakit zuek ze iritzi duzen horren inguruan? Nire ustez, internetek ekarri duena da amets ilustratuaren baldintza teknikoa. Dela, jende guztiak eduki alizatea, literal, etxe guztietan eskuragarri, historia osoan egin diren abesti guztiak. Hori, gaur egun posible da teknikoki, eta hori da gizadiaren ametsa, baina berdina literaturan, zineman eta toki guztietan. Daukagun, nola esan, pifostio handiena da, kapitalismoa, eta nola berriro ere, sartzen duen baldintza, ezer aurrera emateko da irabazia. Orduan ditugu, plataforma batzuk, daukatena bere baitan, guretzako guztiz positiboa den oinarri teknologiko bat, dela musikaren aksesibilitate unibertsala permititu dezaketela, baina daukaguna da, irabaziak agintzen duen plataforma batzuk, zeinetan baldintzak txarra diren entzularentzako dagolako playlistengatik subordinatuta, dira txarrak musikariarentzako ekonomikoki itotzen dutelako, eta ikusi dugu nola, ezinbestean badirudien lotura daukatela kapitalismoaren basakerian nagusiekin, direla armagintza industriak eta abar. Orduan, nik uste dut, talen esan duzunaren bidetik, gure ustez, teknologiek aurrera egiten duten enean, aldatzen da guztiz artea. Ez? Aldatzen da grabaketek aldatu zuten musika eta grabaketa dispositibo ezberdinak joan dira osatzen zer den abesti bat bezala ulertzen dena. Eta zalantzari gabe, gaur egungo ereduak eragin ditu kalte asko musikarentzako, ez? TikTokaren bitartezko musika zabalpenak eragiten du diska garrantzia galtzea, abestiek bera garrantzia galtzea, esartzen ditu estandar batzuk. Hori negatiboa da. Baina horrek ez gait, nire ustez ez gaitu eraman behar ukatzera plataformak totalmente. Eta de hecho, atzera pausu bat planteatzean niretzako izan daiteke kontraproducentea, eta horrek bai alzaituela bakartu. Nik baitu lagun batzuk, horrelako posizio noble moduko batetik esan dutela. Ez hip-hopa egiten zen horrela, eta guk ere utziko dugu sare sozialak eta ez tegizer, eta bakarrik aterako dugu kasetea. Eta entzun nahi duenak entzun dezala. Niretzako posizio interesgarri bat izan daiteke, baina helburua zurea baldin bada, helburu politiko bat baldin baduzu zerikusia duena, masiboki zabaltzearekin hori kontraproducentea da. Eta norabait ezin diozu zoritxarrez aurregin erraztasunari. Bai, eta ez da bakarrik barkatu helburu politiko bat izatea, zure musika aliketa jende gehien entzun nahi badu, hain simpleki. Bai. Streaming plataformanetan egon barra zara. Niri kostatzen zait imaginatzea streaming plataforma bat gaur egun ditun dinamika guztietatik kanpo. Esan nahi dut, diskaren garrantzia mantenduz, playlistak ezabatuz, eta artistak berak entzuten ari den abestiak baino garrantzi gehiago izatea. Ja. Zaila egiten zait, errealitate hori imaginatzea. Nire ustez, kapitalismoaren barruan ezinezkoa da. Ezinezkoa guztiz, hau da tendentzia, eta ikusten dugu nola ari diren eramaten horrelako oso muturra raroetara, inteligentzia artifizialarekin egindako musikak, eta nire ustez, hori izan behar da gakoetako bat, musikan interesa duen jendea politizatzeko ere, bai. Demostratzea nola kapitalismoak artearentzako orokorrean eta musikarentzako zehazki daukan patu bakarra den, edo sokoratzea, edo deformazio merkantziarako deformazio oso, asko galtzen dugun deformazio bat, porque hor galtzen da, hori artistaren borondatea, obraren komplexutasuna, eta bar. Ordan hori niretzeko izan behar da gako bat, jendari izateko, honi aurre egiteko modu bakarra, ridikula mandezake, baina da, kapitalismoarekin amaitzea. Eta da, txirinboleta total asalte hori, baina niretzako bada modu bat jendea politizatzeko. Bai, eta nik uste ere, atzera junda ere lehen nola hitz egin dugun eragitiaz, eta zoritxarrez gaur egun eragin nahi badegu ere, bai musikari bezala, bai pertsonalian, bai aurkatik ere, streamingetik kanpo egotiak, bai suposatzen dulako ez eragite hori ere, eragitungo genuen beste modu batera, kale mailan igual, baina bai masiboki eragitia helburua baldin bada, eta jende desberdin askon gana iristia bai musika, eta bai idea, balore, eta
mundu ikuskera bera ere, pues, zoritxarrez nik uste bai, oraingoz behintzat tokatzen zaiguna, bai dala... Eta niretzeko gian gakoa da purra ardura egitea hori. Bai. Eskaintzea adibidez, beti doainiko deskarga, behar duenan entzat. Eskaintzea musika horretara heltzeko beste bide batzuk, eta ez behartzea jendea, plataforme, eta inkluso ez sustatzea plataforme bitartez egitea. Zegero dago beste joera bat, esatea, pues hori, zure Spotify rape digotzea, ez ematen txule dituzun, eta horri bomboa ematen, bai sortzen duzu giro bat, ematen duela hori dela bide bakarra. Bai. Nik uste dut, arduraz jokatzen, alternatibak eskaintzen, eta direla kontzesio batzuk ematen duenaren arabera ezinbestean egin behar direna. Eta azken urtean bereziki, eta nik uste dut zuen sorrerarekin guztiz lotu dagoen beste gai bat, jaialdiena da. Gari eta Katalinek aipatzen zuten, gu ez gaude jaialdien kontra berez. Hori da. Gu oso begionez ikusten dugu negu gorriak ez dakize kartzelatan eman zuen kontzertu hori, edo topaguneko kontzertuak, esan nahi dut. Edo 70ko hamarkadan euskararen alde 24 orduko jaialdiak, eta ez dakiz hor daude eredu batzu. Edo martxa eta borroka jaialdia. Eta, Bai. Arazoa dator, guzti hori nork antolatzen duen, jakiten dugunetik, imaginatzen. Bai, nork eta zertarako, no? Hori da. Bai. Osa, ni pertsonalki adibidez, pues bueno, ez dut usteren nere plan favoritua, eta bueno, nik musikakiko dakaten perspektiba betetzen duan eredu onena dala festivala, baina zanet, enago como tal festival eredu horren kontra bere asmoa beste batzu baldin badia. Gero hor, pues vale, kontra esan batu aldia sartu, gai polemiko bat alda izan, zer esana eman alduna, baina bai nik uste, eta behintzat gu ados gaudena dano, bai dala aurkati behintzat, pues, kritikatzen degunean festivalen eredu hori, bai kritikatzen degula, pues, festival hoietan ematen dian fenomeno asko, bai hasita helburua bera, baina gero bai, pues, konkretat, pues, jo que sé, langileen baldintzak. Edo izan aldean beste mila gauza. Bai, nik uste dut plataformen antzeko zerbait dela. Hau da, gaur egungo modelo ekonomikoarekin, oberen bat egiten duen modelo artistikoa, ez? Musikari daukinez, kontzertuak antolatzeko. Eta ikusten dituela alde txarpilo bat artistentzako, entzulentzako, ekonomikoki, nola esaten da, zukutzen dute hasta el último centavo, eta zuk esan duzun bezala, da modelo bat, musika zalea denarentzako ez dena oso... Nik hori gehiago lotzen dut, berak esan duen bezala. Interes ekonomikoak agintzen duten horretan, eta ez orokorrean handia izatea kalteak dituela. Kalteak edu ditzakela, eta nik neko adibidez musikari bezala, nahiago dut estenatoki txiki batean jo. Nire musika generoaren gatik, eta uste dudalako, hobeto betetzen dituela inkluso bere funtzio politikoak. Eta aldiz hor, zalantzari gabe gertatu gaitezke, kontzesio gehiago egin behar dituzula, azpegitura handiek eta guzti horrek behartzen zaitu beste tratu batzuetara heltzera, baina bai, nik uste dugu ez gaudela, gero eta handiago izan, gauza batzuk hobeto da. I punto. Baina, gero, claro, Pixkat honetan sartut ere, justo azte buru hontan dagoen jaialdia bera ere, oiu bat palestinara pixkan ikusten hemen sartzen degula ere. bai. Claro. Esan, jaialdi bada, jende desente sartuko gana, leku handi baten, baina, karo, gauza jaialdi honeakan helburua zen modutan montatu dan, musikarian iniziatibatik, autogestiotik abiatuta, eta helburu politiko batekin, ordu nik uste, pues hor dagoela ere aldaketa, no? Edo beste adibide bat eman da, edabideak, adibidez, nire izlenengoa como gaztearen horlako aurkakotasun bat, eta uste dut behar baino gutxiago zirikatzen zaiela gaztea eta hoi, baina liberean, edabide totxo bat edukitzea maila nazionalean gutxi gora bera, irratian eta sare sozialetan ibiltzen diren gazteetara heltzen dena, hori da klabe. Orduan, hemen gakoa da, kontzesio batzuk egiten ikastea, joatea horre eta horpegia ematen, apurat, baldintzak gero eta hobeak edukitzeko. Bestela esaten maguzu, no, niz noa inora, zokoratzen bazara. Maituko duzu ziguranik zokoratuta. Bai, hoi da jende askok leporatzen gaituen aholako kritikak egiten dugunean edo makroeventutara ez joatera bakitzen dugunean, nahizu, hau euskeraz egiten dutela eta ezagize, eta ez zer nahi duzu euskera zokoratzea, eta ez da hori, ez da hori asuntoa. Ez da hori asuntoa eta ez da hori gakoa. Niri zailero ditzen zaidana da, naiz eta helburuak positiboak izan, jaialdi horrenak,
jaialdian bertan sortzen diren giza dinamikak, estimuluena, kontzertua bera ezaintzarena eta kontzertua bera gai nagusia edo zentralidadea ezartzea, arriskutsa iruditzen zait. Zentralidadea ez hartzea. Bai. Vale. Ez hartzeak arriskutsua iruditzen zait, ez bada gai handiago baten aldeko jaialdi bat, nahi dut, baina momentu oro egongo agina jaialdiekin, gero beste realitatea da, jendea jaialdietara joaten den momentuan, uzten diola bere gaztetxeko kontzertuetara joateari. Hori gertatzen da, bai. Ez, eta joera izan daiteke kezkagarria, ze taldeek ere ja dituzte haien bolo guztiak lotuta horrelako jaialdietan, gero ez dute datarik edo ez dute aukerari jotzeko besteetan, eta lehen esateko nuna, itura kontua galdu dezake jendea gaztetxera jutearekin. Eta nahet esan, hori realki montatuko azean eskualde bakoitzian, bakoitza bere jaialdia montatuko azun urtean behin, esan obviamente horrek eragingo zion eskualde hortako espazio txikiei, beraien kontzertua montatzerak orduan, zeia talde askok joko zuten jaialdi hortan, eta obviamente badazka eragin horiek eta baidia kontuz hartu biharreko gauzan ere ustez. Eta gure posizio ez da tipo, ez gaude jaialdien aurka, gaude, de hecho, jaialdien aurka, gaur egungo jaialdien aurka, ikusten duguna da, musika evento handiaren forma hori, gutxienez historikoki demostratu izan dituela potentzialitate politiko batzuk. Gaztetxeak dituen bezala, herriko gazte belaunaldi osoak politizatu eta gerturatzeak, besteak daukana da, masibo izateak daukan potentzia hori. Eta gure ustez ez da inondik inora baztertzekoa, kontua da, gaur egun ez dagoela horren eredurik, edo ez direla enbeste ikusten. Hemen personaldeko jaialdi oso totxoak egin izan dira, galduko direla zenbait gauza, eta agian sustatuko direla dinamika batzuk, ez ditugunak nahi horrela epe luzean, betikotu, baina betetzen dutena momentuko taktikaren abera helburu batzuk. Eta gure ustez ez da deskartatzekoa, no? Como musika evento totxo bat, pues aurrera. Zentzua badu aurrera. Bai, ez da bai da, niri sortatzen zait batez ere, eta zulen aipatu duzu aretoen asuntoa, aretoko programazioa agian aretotan egiten da, ezin dutelako beste espazio handiago batean egin, eta hortara mugatu daitezke. Ez da bai da sortatzen zait, jaialdi txikiagoak sortatzen direnean, hemengo taldeekin hortan, sartzen zait kontraesana alde batetik aukera ematen ditelako hemengo taldei jotzeko eta bat eta beste, baino dinamikak modu osasuntsuan zaintzea olako espazioetan zaila denez, arriskutsua iruditzen zait, bai. Eta badirudi ez dela orokorrean Espainiar estatuari begira adibidez, ezin dutela mantendu epe luzean dinamika hau, ez da ekonomikoki, ez? Ja ikusten ari direla pufoak, diru publikoaren mugak, tratu turbioak, eta hori joango da gertatzen, hau nik uste dut fase bat izan daitekela, erreko dela punturen batean, eta gero aurkituko dutela modu arrementatzeko, no? Eta hori, jaialdien tamaina horretan nik uste dut beste arazo bat izan daitekela, tamaina ertain handi horretara ben joan da, gero eta dependienteagoa zarela ziurrenik, beste norbaitek dirua sartzeaz, eta bar. Eta orduan, dagoazu aukera galtzeko zure norabidea. Baina antolakunderen batek, jende askoren elkarlanaz, daukanean gaitasuna gauzadik aurrera emateko, ez da, nire ustez ez da horrela txuri eta beltz kontu bat, baizik eta zer buru daukagu, nola aportatzen dione gure helburuari, eta aportatzen badu aurrera. Zongitz egiten duzuen biek, Beka, beti jartzen duzue los puntos sobre las sillas, flipantea. Torri gara kotxean ensaiatzen. Bagoitza bere gauz hitz egiten horrela. Bakarrizketa. Nik imaginatzen dut aurkako beste bati galdetuz exactamente gauza bera esango didala. Ai, ama. Esan barzoren zerbait, edo? Ingen ditun galdera, pentsatu, zion ginen, a ber, galdera zerrendatik genuen pentsatzen genuen nengo geni. Asmatu dituzu erantzuna, ederki. Martin, entzuko du musika pizkatxo bat, posible ba? Bizkaiko aberatsak dira, diruzale, txerri, erosle eta txorizo saltzaile. Dendaz bete dituzte Bilbon zazpikale, inoiz ez dute eman pausorik debalde. Burrukatzen bai dute diruaren alde.
Bilbora doa maiz lemuako tranbila. Haze temazoa, Tuli. Bo. Flipante. Urra honditan jarraituko dugu, zoritxarrez. A tope. Bai, presi torri zarete, behintzat. Bai. Nola konbentzituko zenukete musikaz bizi nahi duen edo musikarekin bizi nahi duen artista bat underground movidara edo behintzat guk underground ez zaitu gustatzen, baina bai, ulertzen dugu elkarrez. Bai. Nola hurbilduko zenukete zuen parametrotara gutxinaka? A ber, nik, adidez... Nola konbentzitu? Bai, nik adidez, jendeak nitzaiten taula askotan hori musikaz, bizitzian, movida hau. Nik ez dut uste ere, pues, lehen bezala txuria beltza danik. Nik uste ere, pues, dala beti zerri bideratuta egiten dituzun gauzak eta sin más, pues, zure jardunean dazkasun jarrerak, esango dugu. Musikaz bizitzia, pues, ez dakit, igual musikako, ez dakit, irakaslia zera, edo bueno, zure estudio da kasu, ez dakit hori ulertzen dan musikaz bizitzia, baina, bueno, beti ere, nik uste, pues, hortik zure dirua atera eta ere, beti nik uste, dagoela aukera bat, eta, pues, indezakezula zure aportazio hori, beste mugimendu bat zuri, kausa bat zuri, eta nik uste, hori izan behar dela gure helburu hori izan berko zala lortu nahiko genuen hori, pues, musikataz bizi dana, edo, bueno, pues, bere bizitza hortik ateratzen duten jende honek ere, pues, eukitzia arrazoi batzuk, pues, aportatzeko, bereien aportazio baiteko kausa desberdineri. Kontxezioak egingo dituztela argi edukiz ere, ez? Claro, hori da. Nire ustez da bereziki, lerro gorriena niretzako da, jendari argi guztea, ez dela zilegia ez dena da, norbait saiatzea lukratzen indar militante zerekitako zirkuitoetatik. Hori ja da beste maila bat tipo, zu pentsatzea aterako duzula zure soldata, eta gainera ez gutxi, bakarrik jotzen gaztetxetan eta horlako gazta asamblea eta beste antolakunde batzuen boloetan. Niretzako hori azten dira arrisku batzuk. Gero, norbera gai bada bere proiektua sostengatzeko, eta aldi beran zuk esan duzu bezala batzutan ekarpena egin ahal izateko, eta nik uste dut ez da gola arazorik, eta hor egon daiteken arazoa, eta guk seinalatzen dugula musikaren funtzio ideologiko bezala da, esan gabe doan horretan, musikariak gaur egun betetzen duela paper bat, horlako konsenso sozial bat sortzearena. Apur bat abstraktu gelditu da, baina musikaren objektua ez da objektu esan nahi gabe bat, beti dauka esan nahi bat, ez? Orduan mugitzen da, ezinbestean esparru ideologikoan edo semantikoan edo ez dakiten esan. Orduan, esparru horretan sartuta, ezerrez esatea, zerbait esatea da. Eta jotzea ustez neutralak diruditen horietan, tokietan, gure kritikatik, garela horra purua jarri nahi duguna el dedo nahiaga, bai, amaitu bezakezu zuritzen edo normalizatzen instituzio kapitalistak. Izan enpresak, izan erakunde publikoak, izan bestelako mabidak. Orduan, horretaz jakit, zuk esan da, hori da kontzesio bat egin daitekena. Gero gai baldin bazara, pues hori, zure auzoko gazta asambladari edo zure auzan dagoen etxegabetxe baten aurpegia emateko, pues hori ja bada zerbait, ez? Da, jendeari nola konbentzitu, beste edo zeini bezala. Mundua pikutara doa, denon ekarpena da ongi etorria, eta musikariak ekarpen berezi bat egiteko gaitasuna du, dela musikarena. Dituela berezitasun batzuk alditukuna zerrendatu. Eta pres basadu ekarpen hori egiteko oso ongi etorri izango da. Bai, gustatu zait, hemendik aurrera erabiliko dut kontzesio hitza gustatzen zaidalako desente. Bai, osea, gure ikuspegian politika da hori, ez da norbera puro eta koherente eta garbi mantentzea, baizik eta taktika, hemen botere jolas bat dago eta da alik eta eraginkorrena izatea. Eraginkortasuna, bai hori da, eraginkortasuna. Bai, eraginkortasuna, zure printzipioei modu estuan eustea baino garrantzitsuago dela... Claro, baina printzipioei gogorre ustea da... Igual hori da ere, eraginkortasuna epe luzean, ez? Esatea, nola lortuko ditugu gure helburuak. Orain saiatzen ez zikintzen edo sartzen, pues ez dakit, eztabaidara edo... Eta oso zaila da, eta nik uste dut klaba dela kasuan kasu lertzea gauzak. Bai, izan bar gara pesau batzuk, ez? Bai, eta... Bai, ez dakit.
Nire ustez hori, inori ezin zaio utzi pentsatzen, pues hori, zilegia denik lukratzea gaztetxetatik, edo horrela. Hor daude txabalio guztiak, inork ez du txanpon bat ikusten hor egiten gertatzen diren lan guztiengatik, nik ulertzen dut profesionalizazio batzuk egotea, adibidez teknikariekin askotan egiten den bezala, zentzua duelako, ez? Baina, zuk ez duzue hori puntu horretara iritsi garela, edo? Ez dut. Bueno, ez dakit. Ez dakit. Bueno, nik ez dut, baina jendea horretaz lukratzea bere bizi aurrera ateralizateko, ez dut uste posible denik ere, ez? Bueno, gaztetxean dietan jotzen baduzu. Baina, bueno, zure... Ez, baina, ari naiz ere... Sosa ateratzea, bai. Katxen movida ez, ari naiz. Katxea, ezin zara joan katxea batekin. Claro, baina hori gertatzen da, eta nik bai nahiko nuke gainean ipini, gazta asamblada edo jai batzordetatik askotan, profesionalizazio eredu batzuek ekartzen dute esklusibitatea, eta ematen du edozein gazta asamblada super ekonomikoki apuratu batentzako inaccesiblea bilakatzen dira kontzertu batzuk. Eta hori da, ziurrenik ez da musikaren errua, ez da ere, da orokorrean funtzionatzen duen ereduaren movida, eta baina hori nik preokupazioz ikusten dut, nola nik uste dut katzen puste bat eman dela, fenomeno normal bat izango da ekonomikoki, baina horrek egiten du derepente gazta asamblada batek ezin duela inor deitu. Yeah. Eta nahi badu bereskuratu diru hori deitu behar du talde totxa. Eta orduan jarraitzen dugu elikatzen berriro ere, talde txekiei tokia emateko ezintasuna, jendeak ez ikuste, bueno, desnormalizatzea ezagutzen ez duzun talde bat ulertzen da, no? Bai. Eta nik uste hau bai dala gaur egun arazo real, basanik hori bai, gazte asambladena eta guzti bai. Gazte asambladetako kide desberdinekin, edo guk debako gaztetxean ere berdin, oso zaila da, talde asko ekartzea eta kontzertua montatzea simplemente. Bai, ez denan profesionalizazioak ere bai, pues hori, azkenian oso epe luzera montatzen dira kontzertuak, eta bueno, bai, katxien movida bai da, nik usteet. Horretan, zentzu horretan, musikariek egin behar duten galdera da, gazte asamblada honek antolatutako jaiak badu diru publiko atzetik, edo ez? Hori da, bai. Hor dago ezberdintasun klabe bat, bai. Eta nik usteet beti ere egon behar dela, como errespetu hori, eta como militantzia ulertze hori, bai musikaria eta bai asambladan artian, biakiko errespetua da, obviamente zuk musikari bezala, nahi oso ez aizartzen buruan gaztetxe bati baldintza ekonomiko batzu jartzea, baina nik bai uste dut ere, pues gaztetxeak ikusi badu ondo jundala, pues dala errespetu hori, pues ikustia, hostia, ondo junda, pues talde honi ere aportazioengo diot, pues taldeak ere aurrera jarraitzeko, eta pixkan ikuste, pues bai ikusi ardala begi horietatik. Bai, eta talde bat aurrera emateko, kriston inbertsioa inberla, proiektu musikal bat aurrera emateko. Orduan, eske preocupantena da hori, dago festivalen eredua, eta ematen du Euskal Herrian gelditzen diren bi aukera bakarrak direla. Edo onartzen duzu mundu festivalero eta ez dakizaren inguruko horretan barruraino sartzea, edo literalki igual ezin duzu aurrera eman zure proiektua. Orduan, tarteko esparru horretan, dagokigun ikuste dut eraikitza berriro ere, estena sano bat gaidena taldeak egoki mantentzeko, eta talde horiek ez jun bar izateko ez da galbidera, ez da maitu bar izateko ez da genuen jotzen. Eta zuek uste duzue noizbait gaztetxen zirkuitoa errentagarria izan daitekela artista batek hortan bakarri giratzeko, esan nahi dut, egon daiteke hainbeste diru zirkulazio gaztetxen esfera horretan artista batek horretan bakarri murgiltzeko eta uko egiteko beste hortara, begionez ikusiko zenukete hori zuek? Baina hori izango zen basikamente, gaztetxeak horri bihurtzea? Gaztetxeen unio total moduko bat egotea, eta orduan artisten liberazio moduko bat ematea, gaztetxeen bitartez, ez? Ba, edo gaztetxeek diru asko izango balute, esan nahi dut, baina bueno, hori da gaztetxeen filosofia ere. Claro, bakoitzarena, eta nola gaztetxeek ziurrenik ez duten ulertzen diru hori, dirua nahi dute hain jardun politiko aurrera emateko ziurrenik, eta hori da interesarena gaztetxeetan, ez? Bai. Ez que noiz bai jarri naiz oso ameslari eta esan dut, igual iritsi daiteke momentu bat zeinean artista batek erabakitzen duen bere musikaz bizi eta estena hori hartu ordez gaztetxetan jotzea erabakitzea, baina igual ez da erreala. Ez da erreala, eta agian hobeto da gaztetxen osasun politiko-ekonomikorako, zuk guitza gaitasuna, kontzesio batzuk egiteko, eta jo ez dakin nungo udalean, ez dakin hor, eta da dirua, eta gero gai izan gaztetxeari esateko, ez, niri ordaindu bidai gaztoak eta joko dut.
Ez, hor agian ari zara, baina berriro kasu aztertzeko delako. Diot musikarien, gero badaolako musikarien prekarietate moduko hori, eta daudelako musikari batzuk, bueno, bai, hori baitere kontuan hartu barra delako, eta ez dela musikariak, gaztetxeak ez dira musikariak profesionalizatzeko espazio bat, baino, ja, bai. Nire ustez berriro hori erabili behar dugu politizatzeko musikariak, desateko, eske kapitalismo zikin honetan, ez dago tokirik balioa areagotzen ez duen horretarako. Eta ondorioz, artearen forma gehienak gelditzen dira hortik kanpo. Eta orduan gu horregotea ogia purren eske, sortzen diturlako tentzioak. Eta hori erabili beharko genuke esateko, ez, hemen arazoa da, oinarrizko sistema ekonomiko hau ez duena baimentzen jendeak egitea nahi duena. Eta egin behar duzula, dirua ematen duena. Eta hori da nahiko indar politizatzaia niretzako. Bueno, gero ez diozu eskaitze jendeari irten bide, egunerokorako irten biderik, baina ez da bai da hortik da. Bai, pentsatzen duelako lan asko egiten duen musikari batetaz adibidez, edo batekin, eta esaten du, gaztetxetan joz bakarrik ez du... Eta ez badu aukerarik beste toki batean, bueno, pues, que se busca otro trabajo, no? Ez dakit nola den. Baina, claro, zuk ezin diozu esan, txabalillo bati ondela almazen batean bizitza osoa, eta hasi da rapa egiten eta diru ateratzen, ez que zer oste esango diozu. Ez diozu esango itzuli almazenera. Claro. Baina orduan, nik uste dut argi utzi behar duguna da, orduan, ari zaren egiten da, kontzesio batzuk, eta ari zara parte hartzen dinamika batzutatik, jarraitu behar direla seinalatzen, naiz eta zu horregon. Jarraituko dugu seinalatzen dituen ondorioengatik musikan, dituen ondorioengatik ideologikoki, eta sostengatzen duen eredu ekonomikoarengatik. Orduan uste duzue, sistema irauli ezean, ezinezkoa dela, kontzesioi gabe, musikaz bizitzea. Artista izanik, artista, baitere teknikari edo dena delakoa, bai. Baina beste edozen lanetan bezala, no? Bai. Musikan agintzen du kapitalismoak eta punto. Nik utzinez ez dut esan nahi tipo, edo zer justifikatzeko, baizik eta kontrakoa. Zorrosteko kritika eta ikusteko zer den benetan hemen espero dezakeguna. Jode. Bai, eta nik uste ere, bai, musikari bakoitzak ere bai, bere hausnarketak inberko zitula ere bai, hori nola aurrera eraman. Lehen esan dezuna, kontzesio hauekin, jotzen badituzu abuztuan, 5 herriko festetan udaletxiak ordaindutako ez dakizen badiru, eta gero albazera egon kursuan ziar, jotzen gaztetxe desberdinetan, bertako burrukak elikatzen, bidai gaztuen truke, bai, edo gari musikatik bizi da. Egiten kriston kontzesio movida bat. Baina musikatik bizi da, berak gaitasunak edu ditugolako hortik, eta horrek eman dio bizi baldintzak eskuratzeko modu bat, baina gero, berak pasako ez luken lerrogorria da, horrek permititu behar diola, berak gaitasun horiek aldi berean jartzen beste zerbaiten zerbitzuan. Orduan, horretaz bizi da, nolabait, muga batzuk arte, eta gero egiten duena da, ez galdu fokoa, eta esan, nik hau egiten dut, hortik kanpo nire ekarpena badakidalako nola egiten dudan. Ziurrenik bi gauzak aldi berean egitean, hor sortzen dira kontraesanak. Ez? Zure proiektu musikala izate aldi berean zerbait politikoki eragin nahi duena, eta aldi berean ekonomikoki sostengatu behar zaituena, hor dago, como el que quiere ser poli bueno. Ez? Bueno, adibide muturreko gira izan da. Baina bai, eta aurkitze, bai, hori, ez dut besterik hitz egingo. Ez, borobil gelditu da. Ja, denboraz kanpo gabiltza, ez? Edo... Bueno... Galdetu nahi dizuen. Eske, ja honekin, sentitzen dut nik 11 aldiz sartu duela hanka zeozer esaten edo zeozer egin. Horrein digarren nahi zapuru bat. Eta, hostia, zuek ibizarete zurrun eta ederkitze egite, flipante. Galdetu nahi dizuen, nola erakarri entzule bat ere hitz egin dugulako artistaz, baino baita ere kontzertutara joaten den horretaz, nola erakarri gaztetxetara. Bai, nik uste ere, ez tegula ikusi ere musika danetik aparteko zerbait bezala. Nik uste, mundua nola dago nik usita, bai, blokea honez. Musikan arluan ere tokatzen dala bide honetik jutia, esango dugu. Eta bai tokatzen dela musikan aldetik ere aportazio hori itia, eta bai gaztetxetara, eta bai bestelako espazio autogestionatutara bideratzea musika, eta bai bideratzea zuk musika iteko era, eta zuk musika
ite horrekin daskazun influentziak, pues, aportazioak itera. Eta badago hausnarketa bat dela, arteak balio du jendeak onartu dezan bizitza miserablea, ez? Zu bizitza miserable bat, baina arte estimulok eta orain entretenimendu deitzen den horrek ematen dizu aukera, katarsia no sé cuantos, eta hurrengo una lanera zoaz eta onartzen duzu movida. Baina arteak ere badauka gitasun bat esateko, bizitza ez da hain triste izan behar. Badaude gauzak gainditzen dutenak zure bizi esperientzia mediokrea, esango du, denon bizi esperientzia mediokrea. Eta nik uste dut, jendeari jendeak erraz detektatzen duela doanan gaztetxe batera edo beste zentzu batez dagoen kontzertu batera, hor gertatzen diren gauzak eta sentitzen diren gauzak ez direla momentuan dagoen estadioak betetzen dituen horren azken hilarara jun bideoak grabatzera. Esperientziak bizitzen direnean jendea gai izango da beristeko. Orduan, egin daiteken indar guztia, jendea gonbidatzeko kontzertuetara eta berriro, como gu gure buruari, nik lehenengoa, como esatea, ez dut ezagutzen talde hau, pues joango naiz ikustera. Eta hor sortzen diren gauzek indartzen dute posizio hau. Eta ohitura ukitzea ere, zure inguruan dauden olako eventotara animatzia, entzutia talde hoiek, entzutia zer esan nahi duten, eta hori, pues, egotia, estar en la pomada, ¿no? Total. En la movida. Bai. Ba, holase emango dio amaiera elkarrizketari, mila esker etortzatik bioi. Zuri Plazerra. Placer bat, hemen, egotia. Bai, jode, eta zuri ere, Martin. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko, Martino. Gero bizirik, sekulan ez nun ustenik, gainaldako razinenik.